Astiro, Mantxo Juan. Korrika ordenatuko dugu, bale? Txukun jarriko dugu argazki bat ateratzeko. Lekukoa aurretik eta gainontzeko guztiak lekukoaren atzetik. Hori da, Dulantzi, hori da! Tipi tapa!
txanda aldaketa, 2357 kilometroa, Otxandiotik abiatu ginen duela 7 egun, 8 egun inguru, eta badaia 2357 kilometro, herriz herri, eskuz esku. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Ez da entzuten, tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Aupa Urantzi Euskalduna! Gora Euskal Herri Euskalduna! Aupa Urantzi! Abestu ezagur! Txalo, txalo, txalo Urantzi! Urantzi Euskaltzalez bete dugu! Aupa Urantzi! Gora zuek! Lekukoaren atzetik, korrika txukun bat nahi dugu, korrika polit bat nahi dugu. Gora zuek, Ulantzi, gora zuek! Biba Ulantzi! Ulantziko eskolako neskamutikoei, bihartik aurrera, astelehenetik aurrera, euskaraz! Bueno, Ulantziko herria atzean utzi dugu, baina aurrera goaz, agur gainera! Tipi-tapa, tipi-tapa! Ei, Ulanzi, jende pilla oraindik! Bagoaz, aurrera goaz, aupa Ulantzi, gora zuek! Tipi-tapa, tipi-tapa! Ez da entzuten, hemendik ez da ezer entzuten, berriz! Tipi-tapa, tipi-tapa! Hori da, orain bai! Jendetza, Ulantziko kaleak bete ditugu! Aupa zuek, nortu zaite zuek! Eskuzka! Kaixo, arratzaldeon, ongi etorri korrikara. What's on system? Invitate combination. Piden dónde está. Álvaro, nora zatoz. Banqueros, políticos, empresarios. Sos la puta raca de esta sociedad. ¡Ay, guerra! ¡Suba! Ea, esku alta! Alde batetik bestera, guazen Ulantzi! Hori da, irudi bikaina Ulantzi! Iepa! Guazen aurrera! Aurpegi ezagun batzuk oraindik ikusten ditut. Markel, zu norarte zatoz? Nora zatoz? Noraino? Iepa, aupa Ulantzi! Atzealdetik, jende pila korrika oraindik. Animo neskamutilak, harrapatuko gaituzu eta. Bidea badakizue, hemendik eta Agurainera. Ez, batzuk ez. Bueno, etorri furgonaren atzetik. Aupa Javi, gora Javi! Mantxo Juan, vale? Asier.